globalizazioa. Herrialdeek jada ez dituzte enpresak beren etxeetan, beren lurraldeetan kokatzen. Enpresek bilatu dituzte baldintza hobeagoak beste herrialde batzuetan. Herrialde horiek eskaintzen dizkieten irabaziak, mozkinak handiagoak direlako. Esaterako, Indian merkeago da produzitzea hemengo lurralde batean baina. Orduan, hemengo enpresa batek eramanten du berea honea, eta hantxe egiten du hemen hasieran egiten zituen produktua. Zergatik, hasteko, hemen jartzen dituzten zerga mailak merkeagoak dira. Zerga gutxiago ordaindu behar dute. Laborari gehiago dituzte, eta laborariek hemen baino askoz gutxiago kobratzen dute. Zer gertatzen da hemen ordainean? Ekonomia suspertua ez zuen lurralde batek, batean barne produktu gordina hazten ikusten duela. Ederki. Orduan hemen, 0 dirua zuenean, orain 11. Hemen produzitutakoa merkatu desberdinetan kokatzen dira. Eta irabaziak handiago dira. Hemengo merkatariek diru gehiago saltzen dute patrika. Globalizazioa hori da. Enpresen kokaleku aldaketa eta lurralde berriekin dituzten harremanen arteko negozioa. Hori da globalizazioa, merkataritza mailan. Merkataritzarekin batera ere kultura esportatzen da. Eta orduan zer gertatzen da mundu mailan zaletasunak moduak berdintzen direla asko. Bertako ñabarduren kaltetan. Ederki, globalizazioa hori da. Enpresak lenkuz aldatu dira, deslokalizatu, baldintza hobeagoak bilatuz. Merkatuetan produktua salerosi egiten dira. Eta sal erosketa guztiak nondik pasatzen dira? Bankuetxetatik. Bai, bankuetatik. Bankuek diru hori guztia irabazten dute. Eta irabazi horren ordainean, haiek jasotzen dute irabazi txiki bat. Mozkin txiki bat, edo handi bat. Mugitzen dutenaren araberako irabazia bete. Ederki, irabazi hori inbertitzen dute burtsan, ikusi, ukitu ditut ja kontzeptuetako asko, gehienak. Burtsan inbertitzen dute. Zer da burtsa? Enpresa bat merkaturatzen denean bere kapitala satitzen du pieza txikitan, txamponetan, pentsa dezagun txokolatezko tableta bat, hau da enpresa. Satitzen dute, hainbat zatitan. Horiek dira akzioak. Akzioak saldu eta erosten dira. Alegia, zatitzen dute enpresa, eta enpresa hori saltzen da hainbat puskatan. Puska horietarik gehien dituenak, erabakiak hartu izango ditu enpresaren etorkizuneko erabakietan, eta zer gainera. Enpresa horrek irabazten dituen produkzioagatik, salerosketetatik, merkatuko irabazietatik jasoko du diru bat. Proportzioan, hainbeste akzioen arabera, jasoko du diru bat. Orduan, bankuek inbertitzen dute akzioak, erosten dituzte akzioak, akzio horiek ematen diete irabaziak bankuetxei. Orduan, bi aldiz irabazten dute bankuek. Bat, transferentzietako iragazkiengatik, eta bi, haiek egiten dituzten inbertsioengatik. Alegia, erosketa, akzioen erosketagatik. Azkenean, dena dago bankuen eskuetan. Enpresak, bankuek erosten dituzte enpresak.
eta enpresek egiten dituzten salerosketan, enpresek irabazten dute ere salerosketagatik. Bale? Ikusten da? Bankuek dena dute. Nola lortzen dugu hori bitcoinekin? Izena behiratu bat. Satoshi Nakamotok 2009 urtean ez dakigun nor den Satoshi Nakamoto gizona. Batzuek esaten dute Los Angeleseko unibertsitateko ingeniaria dela eta oso frikia bera. Zergatik eta bere zaletasunetako bat delako jostailuko tren horiek, bale? Autobus geltoki zarrean dagoen tren hori, bere zaletasuna hori da, tren horiekin jolastea. Eta orduan, behin nazkatuta jartzen zizkioten zergekin, esan zuen, sortu behar dut, zergak kobratuko ez zizkidaten diru bat. Eta sortu zuen bitcoina. Bitcoina elektronikoa da, USB batean eraman dezakezu. Una moneda virtual, que hoy en día vale 79.000 euros, creo. Vale. Baina, zergatik sartzen dugu den, bitcoina ez da estatu batek sortzen duen dirua. Eta bankuek maneiatzen duten dirua, ez. Bitcoina libre dago bankuetxen eskuetatik, atzamarretik. Bitcoinak ez du eramaten zergarik eskualdaketa bat gertatzen denean. Horregatik, bankuetxentzako larrialdi bat gertatu da. Denek negoziatuko bagenu bitcoinekin, bankuetxek ez zuten eramango. Iragazki horietatik, esku arteko diru aldaketagatik irabazia. Bitcoina asmatu zenetik gertatu da, bigarren mailako ez, beste merkatu bat sortu dela, non eta trukatzeko txampona elektronikoa den. Eta bankuek ez dute bere sigilloa jartzen, onespena jartzen. Zu eta bion arteko trukaketa bat da. Baina, diruak duen balioa jendeak ematen diona da. Vale. Bitcoinak esate baterako erabiltzen dira, diru normala erabil ezin dezaketen pertsonen artean. Nortzuk adibidez, droga trafikanteek erabiltzen. Claro, ezin duzu ekarri 5.000 milioi dolar txamponetan. Baina USB batean pasatzen dituzu bitcoinak. Bitcoinak mugatuta daude. Kopuru jakin batek egintzen. Eta ez daude gehiago. Vale? Hoiek mugitzen dira leku batetik bestera. Ordenagailu batek momentuan, segunduan analizatzen du mugimendu bakoitzaren. Bitcoin bakoitzaren mugimendua. Vale? Leku aldaketa eta esku aldaketa gertatzen den bakoitzera. Vale? Super ordenagailu batek beti seinalatzen du non dauden bitcoin horiek. Eta ezin dira gehiago egin. Vale? Algoritmo bat da, esan bezala, aritzek ongi esan duen bezala, eta izaera berezia du. Bankuek jada ez dute kontrolatzen bitcoinaren merkatua. Independiente da, orduan, mundua bankuek gobernatzen baldin badute, arraioa zer gertatzen da honekin. Bankuek ez dutuan erosten dituzte ahalik eta bitcoin gehienak. Izan ere, kopuru mugatu bat dago. Vale? Gertzen duzu, alde batetik gaitzesten dute, publizitate txarra ematen dute bitcoinei buruz, baina bestalde erosten dituzte. Merkatutik ahalik eta gehien ateratzeko. Esaten da, azken urteetan, $60.000 balioa izan duela bitcoin bakar batek. Eta hori aldatzen da... Baina jaitsi da 10.000 artera, ibili da burtzan, ustut arratsaldeko bostetan, Wall Streeten, eta Dow Jonesen, eta parkea hundi horietan, bostetan izten da lehioa, eta esaten da, bihar arte, merkatua itxi da. Merkatua irekitzen denean goizeko 6etan edo goizeko 7etan, orduan, hasten da jendea saltzen, akzioak eta erosten, saltzen, erosten.
merkealdiak egiten dira. Claro, hor auzi badago. Informazio privilegiatua duenak egin ditzake sekulako irabaziak izan ditzake. Zergatik, adibidez. Zuk baldin badakizu datorren astean enpresa batek itziko duela, saltzen dituzu enpresa horren akzio guztiak aste honetan. Enpresa horrek izten duenean, akzio horiek ez dute inongo baliorik izango. Vale? Baina zuk saldu dituzu eta saltzagatik eraman duzu dirua. Ulertzen? Horregatik bada polizia bat, ez? Eta ben sartuko dugu dituzke erakunde multilateralak. Nazioarteko diru funtsak batez ere da guztiok sartzen dugun fondo bat laguntza behar dutenei eskaintzeko. Vale? Eta merkatuaren mundu erakundeak, polizia lanak egiten ditu eta itunak sinatzen direnean begirale lanak egiten ditu. Alegia, zuzenak diren eta egokiak diren, gertatzen diren merkataritza truke aldaketak. Vale? Mundu mailan. Estatu batuek hauen kontra daude. Zergatik, hauek nahi dutelako merkatuetan agindu. Baina Kanada adibidez edo Mexiko edo Europak nahiago du erakunde hauen indarra areagotzea. Zergatik behar dutelako partidako arbitro bat, epaile bat. Esateko estatu batuak lasai. Ez zara nahian nagusia. Bestek ere jokoan parte hartu behar dute, bale? Izu falta bat egin duzu. Horretarako, bale? Ulertzen duzu, zertarako diren erakunde multilateralak alderdi asko, herri asko daudelako jo. Eta pixkoak orden pixka bat jarri behar da. Bale? Horretarako da. Ongi, ongi etorriak izan zaitezte bizi duzuen mundura. Bitcoinak, globalizazioa, enpresen deslokalizazioa. Eta bar, eskerrik asko, Aritz.